Ostegunean, uztailak 26, Altsasu eta Martzilla edo hobe esan da Martzillatik Altsasura lotuko duen bizikleta martxa bat irtengo da. Helburua abiadura handiko trenaren eraginak salatzea. Juliok azalduko digu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi eta zuek. Ongi, eskerrik asko. Prestatzen azkeneko ukituagia ematen kontuari. Azkenengo txanpa. Bai. Hori 26an irtengo delako. Bai, horixe da. Orain ja azkeneko egunak dira izen emateko eta hortan antolaketan eta azkeneko ukituak ematen. Bai. Hori, nonbaiten ikusi dudalako atzo bukatu zela izen ematepea, baina hori... Bai, baina luzatzen dugu, hain zuzen ere, animatzeko, azkeneko momentura hartio, jendea, parte hartzeko, ez bakarrik lau egunetan, bi egunetan, egin diteke edo tarteko zati bat bakarrik. Primeran. Orduan, 26tik 29ra. Hori da, Martzillatik abiatuta, hasiko gara Martzillako gaztelutik, abiatuko gara 10etan, goizeko 10etan, eta hori esan bezala, Altsasura bitarte 4 egunetan. Eta, apuntatzeko, 4 egun horietean, bakarrik egun baterako apuntatu gaitezke edo... Bai, edo tarte, igual ez da izena ere eman beharrik tarte baterako, baina, bai, gu gomendatzen dugu, gutxienez egun baterako edo hortik goiti apuntatzea izena ematea. Orduan, bizikleta martxa bat eta sarreran aipatu dugu, baina zertarako? Zertarako, hain zuzen ere, HTren eraginak kaltegarriak eta bertatik bertara ikusteko, salatzeko, nolabait zuzenki kaltetuekiko elkartasuna adierazteko, eta nik uste ere oso gauza importantia dela oposizioa, zonaldetako oposizio guztiarekin bat egiteko eta elkarren arteko harremanak sendotzeko eta hori importantea da. Eta gero ere, aipatu behar da, nolabait momentu oso larrian gaudela hemen Nafarroan. Hain zuzen ere, 3 urtez obrak geldirik egon ondoren, orain berriro hasiko direlako. Ja, esan dute Martzillatik hasiko direla, Martzilla hor badire bitarte, Martzilla eta Azkoien artean, eta gero beste bat Azkoien eta Erriberrin artean, eta ja, obra horiek adjudikatu dira, eta badirudi bietako bat hasiko dela justu uztailan edo abuztuan. Orduan, guk nolabait Nafarroko jendarteari ohartarazi nahi diogu obrak berriro hastear daudela eta berriro gure kontura hasiko direla lurra suntsitzen, gure dirua suntsitzen ere, hain zuzen ere, pentsatzen dugulako badirela beste bete beharrak eta asetu beharrak, eta hala eta guztiz ere, segitzen dute zertarako balio ez duen azpiegitura hau egiten eta sosak gastatzen. Uste duzu edo duzue gizartea kontzientea dela edo... Nik uste jendartea gero eta konbentzituagoa dagoela benetan obra honek ez duela bakarrik lau aberatzen dako onurak ekarriko. Gero eta zabalago dago uste hau, hain zuzen ere, krisian bete-betean gaude, oraindikan, eta urte luzetarako, eta ez dut uste inoiz aterako garenik, krisi ekonomiko, finanziero, ekologiko honetatikan. Orduan, jendeak nik uste gero eta nazkatuago dagoela, naiz eta igual ez ageri, igual kalean eta hori, baina nik uste krisialdiarekin jendearen ustea aldatu dela ere. Hasiera baten beti sartu digute olako lelo oso potoloak eta guztiz hutsalak direnak, aurrera bidea, progresoa, modernitatea, baina nik uste eguneroko bizitzan ikusten ari dela gero eta pobrezi gero eta handiagoa dagoela,
gero eta langabezia handiagoa, gero eta prekarietate gero eta handiagoa, orduan ikusten da, benetan azpiegitura honek eraikuntza enpresendako eta lau aberaskumendako besterik ez duela balio. Hau da, Madrid eta Iruña lotzeko politikariendako, finantzia munduko jendearendako, eta bar, baina orokorrean nor mugitzen da egunero adibidez Madrilera edo Parisera edo hori hau da benetan. Eta hain zuzen ere ez da hau guk esaten duguna. Berriki Europako kontu ganberak edo auzitegiak ohartarazi du benetan hau erokeri bat dela. Erokeri bat zergatik, diru asko gastatzen ari delako, gero sobrekostuak ere gero eta handiago direlako, eta guri eta inungo errentagarritasun ez ekonomiko, ez sozialik ez duelako. Eta guri gehien interesatzen zaiguna da motiboak, zergatikan egiten ari da, ez? Hain zuzen ere, eta beraiek argi eta garbi esaten dute, hemen motivazio politikoak, hauteskunde motivazioak daudela. Eta Estatu Espainiarren argi eta garbi gelditu da, ez? Nolabait, guztientzako kafe formula hori, kafe para todos, zabaldu dela, ez? Eta orduan toki guztietan, herri guztietan nahi dute HTA, baina zer da HTA? HTA da benetan gezur bat, ez? Eta ez da guk esaten duguna, ez? Europako kontu ganberak esan du, 2015an ere gauza bera esan zuen Estatu Espainiarreko kontu ganberak ere, eta ez da guk edo beti leporatzen digutena, lau ekologista ez, gaur egun benetan uste oso zabala da, benetan obra honek ez duela ezankarik ez bururik, guztiz antiekologikoa dela, guztiz antisoziala ere, ez da ahaztu behar horren beste diru xahututa eta langabezian dagoen jendea edo kondizio oso prekarioak bizi duen jendea, hain zuzen ere, bazterrarazia gelditzen delako sosa hau horren beste inbertitzea HT-an, ez? Bai, azkenean dirua mugatua da eta nun jartzen diren lehentasunak ez beti neurtu behar da. Hori da, eta ez da ahaztu behar, diru publikoarekin ari direla obra hau egiten, lau enpresa, eraikuntza enpresa onuradun nagusiak direla, eta gero, ez da ahaztu behar, ze ustelkeri kasuak eta izan diren, hain zuzen ere, obra honekin eta adjudikazio irregular eta iruzurtsu hauekin hainbat eta hainbat politikari aberastu direla modu guztiz ilegalean. Azkeneko paperak nahiko esanguratsuak dire, lehengo erregea adibidez, La Meka eta Medinen arteko HT-ren eraikuntzarekin 180 milioi euro poltsikoratu dituela, eta hori ere ez da ahaztu behar, OHL enpresatik jasoa. Ez da ahaztu behar, OHL enpresa adibidez, enpresa honek egingo duela Martzilla eta Azkoienen arteko tartea. Orduan ikusten da, benetan ustelkeria betetako eta zipristindutako proiektua dela. Abiadura handiko trenan zentratu zarete, baina azkenean hau da martxa bat kapitalismo eta ez bakarrik HT-aren eraginak direla eta baizik eta edozein gai toksikoen isuriketak eta bar, ere hoien eraginak nabariak dira dagoeneko. Bai, gu kritikatzen duguna da nolabait kapitalismoak behar dituela hainbat eta hainbat azpiegitura horiek guztiz suntsitzailea izateaz aparte guztiz beharri gabekoak direla, ez? Behar dituela, behar duela energia pilo, behar duela garraio azpiegiturak, behar duela gaiak metatzeko urtegiak adibidez, nolabait
zarrastelkerian edo nolabait esatearren despilfarro izugarrian oinarritutako gizarte modu badugula, ez? Orain arte bat ere kontuan eduki ez duena hori, ez? Naturaren zaintza, gure pertsonen zaintza ere, herri kaltetuk edo herri nolabait pobretuen zaintza eta bar. Orduan guk ikusten dugu benetan badela garaia nolabait gizarte modu edo jendarte modu basati honi aurre egiteko eta gelditzeko. Guk proposatzen duguna da nolabait benetan gelditzea eta pentsatzea nora goazen. Gainera, kanpoko faktore batzuk ere hasi dire, duela urte batzuk eta gurekin bizi dira. Aldaketa klimatikoa dela, rekurso, adibidez, petrolio eta agortze izugarria, ez bakarrik petrolioa, baita ura ere, gero eta zikinago eta gero eta gutxiago, kobrea, beste elementu batzuk, egunero erabiltzen ditugunak, baina agortze bidean daudenak, ez? Orduan, guk esaten duguna, guazen gelditzera, guazen pentsatzera, hausnartzera, eta nora eramaten gaituen bizimodu ero honek, ez? Eta hortik jotzen dugu, ez? Osea, ez dela bakarrik HTA, da nolabait testu inguru guztiz suntsitzailea eta justu amildegiaren ertzera iristeko moduko bizimodu baten gaudela, ez? Orduan, guazen tentuz gauzak ongi egitera eta beste modu bat asmatzen dugun denon artean. Izan ere, zuen kartelan agertzen da 2118 urtean mundua suntsituta dagoela, ez? Bai, hori da, hain zuzen ere guk esaten duguna, eta ez gara gu bakarrik esaten duguna, benetan mundu honen akaberaren oso gertu, gutxienez, orain arte ezagutu dugun mundu modu hau, mundu kapitalismoak benetan erasandako mundu bat, eta herri suntsitu asko daudenek, gaur egun gerra guzti horiek daude oinarrituta errekursoen agortzean eta benetan Sirian eta olako tokietan gertatzen ari dena da, hain zuzen ere, hori ez, errekurso gutxitu horien bila doazen hori ez, potentzia imperialistak edo nolabait ez, sortzen dituzte olako gerrak, horrek ere sortarazten duena da, hori ez, jende uholdeak joan beharra beste toki batzuetatik bestetara, etorkin ekonomikoak edo errefuxiatuak direla edo, orduan sekulako desorekak sortzen ari di, ez? Eta, zer esanik ez, aldaketa klimatikoa edo zein momentutan pairatzen ari gara, ez? Edo ziklogenesia dela, edo tifoiak direla, edo temperatura erotze hau, toki batzuetan oso beruak, beste toki batzuetan, nik uste elementuak baditugula eta ez dela oso jakintsu behar olako gauzetaz ohartzeko. Dagoeneko errefuxiatu klimatikoak badaude, uraren igo egin delako eta etxeak utzi behar izan dutelako eta hori da. Orduan, kontatzen duzunaren arabera, HT-ra bueltatuz, kalteak izango dira eta onurak baino handiagoak dira eta alternatibak badaude? Adibidez, oso interesgarria suertatzen ari da, hainbat zonaldetan, Nafarroako hainbat zonaldetan sortzen ari diren taldeak, nolabait trenaren aldeko taldeak, ez? Duela ja 6 bat urte edo sortu zen erdialdean, gehien bat Tafallako geltokia defenditzeko eta hori sortu zen talde bat, nahiko bizkorre dabilena,
Gero beste talde bat sortu da berriki, hor Sakanaldean ere, Sakana trenaren aldeko plataforma. Gero ere hemen Iza, Oltza eta Iruñerriko baiara hauetan ere sortu dena, Herriberan ere bazegoen beste talde bat. Orduan, hauek nolabait planteatzen dutena da, garraio hori dagokionez, egin behar dela azterketa bat, eta nolabait orain arteko tren zerbitzu hori nolabait gero eta pobretuago izan denlako. Ze, karo, ez da ahaztu behar, HT-ren inbertsioak gaur egun estatu mailan, trenak jasotzen dituen inbertsioetatik ehuneko iaia 80 HT-ra bideratzen da. Eta zer gertatzen da ohiko tren konbentzionalarekin? Gero eta pobretuago, bai zerbitzuak, bai azpigiturak, bai ulertzen. Eta orduan, karo, hainbat eta hainbat toki gelditzen nahi die, zerbitzuri gabe, geltokiri gabe, ulertzen. Orduan, karo, hori estatu mailan oso ongi ikusi izan da urte guzti hauen, bai, eman dezagun eta esaten denaren arabera, ia 20.000 kilometro trenbide deuseztu dire azkeneko 40 urte hauetan, ez? Hemen Nafarroan hori oso nabarmen da. Zeuden 37 geltoki eta apeaderoetatik gaur egun bakarrik 11 gelditzen dire. Eta HT-rekin bakarrik geldituko zen 2 geldituko ziren. Izango zen Tutera, eta hor zalantzak ere badaude, eta Iruña. Orduan, tarteko herri guzti horiek geldituko ziren guztiz ferrokarriletik kanpo, eta hori oso grabea da. Oso grabea adibidez, Alsasu bat gelditzea geltokiri gabe, eta Faia bat, Castejon bat, eta orduan, hor oso, mugimendu interesgarria sortzen ari da trenaren alde, duela gutxi egin genuen nola trenaren aldeko eguna, oso polita izan zen, hor geltoki ezberdinetan eta elkarretaratzeak egin genituen, badago bideo basarean eta pare bat bideo, eta orduan hori da, nolabait zonaldek eskatzen dutena da herriak bizirik mantentzea. Ze, karo, Nafarroko populazio ikusten ari garenez, azkeneko 40 urte hauetan, pilatzen ari da 2 nukleo nagusitan, Iruña eta Tuteran, ez? Orduan nolabait herriak oxigeno hori gabe gelditzen ari die. Ez dute hainbat azpigitura galtzen ari dira, ez dute zerbitzurik, ez dute baliabiderik, orduan jendea nolabait hirietara jotzen ari da. Eta orduan nolabait trena da elementu bat, kohesio elementu oso importante bat, eta galtzen den neurrian ere, azkenean metropolizazioari nik uste mesede egiten diola, ez? Eta gero eta populazio handiago hirietan konzentratua, metatua, eta hori ez da bidea, ez? Eta orduan, alternatiba nolabait garraio hori dagokionez da, benetan neurri eraginkorrak eta hartzea ohiko trenaren alde. Bueltatzea, lehengo geltoki batzu gutxinez berreskuratzea, aldiriko zerbitzuak ere egitea, zergatik ez jarri aldiriko zerbitzuak adibidez Sakanara joateko, edo Herriberara joateko, eta orduan nolabait trenaren aukera hori nolabait azkartu eta sendotu, ez? Hori da, nolabait zonaldetan eskatzen dutena. AHT-ren alde dagoen norbait edo ez dakit, edo zeinek esan dezake, azkenean Iruña eta Tuteran ere populazio handiena duten hiriak dira, orduan zentzua dauka hor, ez? Ja, baina, HTA azkenian da nolabait baliabide bat, Arestin esan dudana, nolabait interes, bai ez, goi mailako elitean dako,
baliagarri izan litekena. Nolabait, egunero, edo iaia egunero, distantzia luzeak egiten dituen ejekutiboak, politikariak, enpresa gizonak, hoiendako, bai. Baina, adibidez, Madrilera nik dakidala, nire inguruko jendea gutxitan joaten da, edo Parisa, edo urtean behin, edo pare bat, edo, ulertzen, eta orduan, zertarako xautu horren beste diru, behin edo bitan joaten ba, eta gainera, zer, 20 minutu irabazteko kakotxen arten, segunetan on bizizaren, tafaiako bat Madrilera joateko lehenbizi Iruñara etorri beharko du, trena hartzeko, HTA ez da gelditzen herrietan, hori da kontua. Orduan, segun eta nun bizizaren irabaziko duzu denbora, bestela ez duzu irabaziko, galdu baizik. Orduan, beti ikusten ari gara ez elite ekonomiko, finanziero horien aldeko kontua dela. Eta baita ere, hirietan bizi den jendearen dako, ez? Baina ez du adibidez albidetzen nolabait zonaldeen oreka. Zonaldeen oreka ez, eta beti hiriaren alde jokatzen du, ez? Ez bakarrik HTA, azpiegitura handiek, ez? Bai, zerbitzuek eta bai. Eta dagoeneko hori, apeadero horiek existitzen direla, eta orduan dirutzaren aldetik eta bai ekologikoki eta bar, suposatuko luke, edo suposatzen du dagoeneko horren existentziak, ez dela beharrezkoa beste gauza bat eraikitzea, ez? Hori da, hain zuzen ere, esaten duguna, ez? Zergatikan ez, oraindikan badire hainbat eta hainbat apeadero erabiltzen ez direnak, baina hor oraindikan mantenduta daudenak, ez? Zergatikan ez berreskuratu horiek, ez? Zergatikan, beti orain arteko politika izan da, beti kotxearen alde eta momentu honetan HT-aren alde, ez? Osea, nolabait, izan zen momentu historiko bat nun Euskal Herrian adibidez Europako ferrokarril sarerik handiena zuena. Nolabait ferrokarrila eta sortu zenean 19. mendearen bukaeran edola, sare ikaragarria. Iruñatik joaten alzinen trenez, Donostira joaten alzinen Lizarra eta Gasteiza, joaten alzinen, gero adibidez Elizondo eta Irune artean, gero Plazaola Donostira, gero Tarazonika, Tuteratik, gero Soriara ere Castejondik, bazegoen sare ikaragarri handia, baina zer gertatu zen, momentu baten kapitalismoari interesatzen zitzaiola kotxeak, kotxeetan askoz ez diru gehiago irabazten alzutelako, bere helburua zen pertsona bat, kotxe bat, eta hortara iristen ari gara, horrek suposatzen duen kalte ekologiko guztiarekin, aldaketa klimatikoarekin edo, baina agian orain itzuli beharko dugu hortara, azkenian trena da garraio biderik ekologikoena. Eta orduan, baina ez HTA. HTA da guztiz kontrakoa. Zergatik, holako abiadura handia behar duenez, energia kopuru ikaragarria suposatzen du. Eta ez hori bakarrik, tren trazaduak ere oso zuzenak behar dute izan, eta orduan mendi bat balin badot artean, mendi hori zulatu behar da, edo aran bat balin bada, zubibide izugarri bat pasatu behar da, orduan, ez da egokitzen dagoen orografiara, alderantziz. Nolabait, orografia suntsitu egiten du, nolabait, bere trazadoaren mesedetan. Eta orain trena erabiltzen duten pertsonen kopuruaren hori Tafallan edo, eta HTA sortuz gero, erabiliko lukeen jende kopuruari dagokionez, ikerketaren bat egin alda, edo egin izan dena da, oso interesgarri izan dena da, Tafallako jendeak egin duena, eta hain zuzen ere ikusten ari dira, azkeneko urte hauetan, Tafallan txartela erosten duena, ez du zertan Tafallakoa izan,
baita ikusten ari da Lizarrako jendeare joaten dela Tafallako geltokira, eta hainbat zonaldetako, Artasoa eta Baldorba eta baita batzuk igual Beriaingoak ere, igual Iruñara joaten ez direlako, trafiko arazok direlako. Orduan, hor pilatzen direla iaia 76.000 erabiltzaile urteko, Tafallako, horiek zer egingo zuten HTA egingo balitz? Ba, claro, zoritxarrez, etorri beharko lukete Iruñara. Claro, horrek suposatzen duen, trafiko gorakadarekin, kutsadura gehiagorekin, eta bar, ez. Orduan, ez da inolaz ere egia HT ekologikoa denik, eta are gutxiago, ez da gutxiagorik ere ez. Orduan, ba hori ez, ze kalkulok, hori guk ez dugu mai gainean gaur egun, osea, kalkulo horiek ez daude egina, baina bai egia da, Tafalla inguruko populazioak asko erabiltzen ari dela, eta erabiltzearen neurria gero eta handiagoa dela, ez? Eta orduan, azkenean, kontatu duzun guzti hau zabaltzeko eta salatzeko, esan dugun bizikleta martxa antolatu duzue, gainera bizikletarekin garraio ekologikoa ere. Bai, hori ere azpimarkatu nahi izaten dugu beti, zeren hain zuzen ere, eta bueno, kartelan esaten dena, ez? Adonde iban tan deprisa, ez? Ze, nolabait bizi gara, nolabait estres eta presaren kulturan, ez? Gero eta gauza gehiago egin behar dugu, eta gero eta ematen du ditugun baliabide guztiak direla denbora irabazteko, baina hori guztiz faltsua da. Aber, konbentzitzen garen, dirua ezin dela irabazi. Zenbat eta gauza gehiago egin nahia, orduan eta inoiz ez dugu denborarik guretako izaten. Orduan guk, bai, honekin ere azpimarratu nahi duguna da, badirela garraio moduak, askoz ez ekologikoagoak eta HT baino gehiago biztan da, baino baita ere kotxe partikularra baino gehiago, ze pentsatzen dugu garraio bideak nolabait komunitarioak izan behar direla, eta, bueno, kasu honetan ez da komunitarioa, bizikleta, baino bai norberaren arabera egindako baliabidea dela, baino guztiz ekologikoa dela, guztiz osasungarria dela, gaur egun horren beste gaixotasun eta nolabait beste lasaitasun ematen duena, eta horien aldeko apostu irmoa egiten dugu. Ez bakarrik garraio bide moduan, baizik eta baita ere eguneroko bizitzan ere. Hirietan, herrietan, eta bada garaia bere aldeko neurriak eta hartzeko. Eta orduan, apuntatzeko aukera oraindik dago? Bai, oraindik badago telefono bat, 628-24-6366, errepikatuko dut, 628-24-6366, telefonora deituz, edo bestela baita ere badugu webgune bat HT geldituk, eta HTrik ez Nafarroa, gmail.com. Hortara, badugu hor webgune bat ere, noaltab HT gelditu, eta hor jarri gurekin harremanetan, eta baindikan gara izaudete, eta animatu nahiko nuke, hori ez, populazio guztuari, gurekin bat egiteko, estresari gabeko egun batzuk pasatzeko, bertatik bertara ikusteko HT-ak zer eraginek guztiz kaltegarri eta suntsigarria izango zituen zonaldetan, eta zuzenki kaltetutako jendearekin ere bat egiteko, eta zergatik ez, borroka hau indartzeko, ez? Uste dut argi gelditu dela, Julio, eta ea, talde polita sortzen den. Oso ongi, eskerrik asko zuei berri hau zabaltzeagatik. Zuri, etortzeagatik, hurrengora arte.